Hau erantzuteko, hiru zatitan egingo dut. Lehendabizi hizkuntza zer da, gutxi gora bera, gero identitatea, nortasuna zer da, eta gero biak lotuko ditut, hizkuntza eta identitatea. Nik uste tola erresago ulertu araziko dut, edo ulertzea, lortuko dut, iruditzen zait. Orduan, hizkuntza lehenbizi. Hizkuntza pertsonentzat, eta erregoro daude maila asko, taldeentzat, nazioentzat, eta abar. Pertsonekin hasita, hizkuntza pertsonentzako da gauza garrantzienetako bat. Hizkuntzaren bitartez egiten direlako gauza oso garrantzitsuak, egiten da ezagutu, egiten da komunikatu, egiten da gauzei izenak jarri, egiten da gauza asko, hizkuntzari gabe izango ginateke esaldiak eta astoak eta horrelakoak. Hizkuntza da berezia horrengaitikan soziologian eta psikologia sozialean, antropologian da zenbat zientzietan erdigune bat da, azterketak egiterakoan. Gizartearen zer da? Gizarte imposible izango litzateke hizkuntza konpartitu bat gabe. Nola adierazi gauzak batak besteari, nola eztabaidatu, nola planifikatu, nola ezer alkarrekin egin hizkuntzari gabe. Imposible litzateke. Horrenetikan hizkuntza hori da oso beharrezkoa ere taldeak egiteko, nazioak osatzeko, herriak existitzeko eta holakotan. Lurralde batean, kokatzen baldin bagera, lurralde hori bereizteko ere daude bi gauza, bi zutabe moduko lurraldearekin batera, hiru zutabe elkarren artean lotuz osatzen dutena herri bat, nazio bat, autonomi bat, ez orain autonomia, nahi dut esan, autogobernu bat, erabakitzeko bide bat, eta horrelakoak ireki. Orduan, daude hizkuntza populazio batek erabiltzen duena lurralde konkretu batean, eta hiru horiek elkartuz eta ondo elkartuz eta nola esango nuke, problemarik gabe bizitzen baldin dira, hori da nazio bat osatzea. Orduan, hizkuntza nazio mailan ere da oso gauza garrantzitsua eta guretzako ere bai. Orduan, normalena zer da? Herri batek jatorriaz bere bai hizkuntza, bai populazioa berea eta lurraldea eukitzea. Eta hola osatzen dire nazio naturalak, normalak eta abar. Baina, gure historia oso historia luzea da ezagutzen duguna, eta ez ezagutzen duguna ere oraindik luzea omen da. Eta izan da historia bat oso nahastua, oso gerraz betetakoa, imperialismoz betetakoa, kolonizazioa eginda, genozidiak eginda, zenbat gauza eginez, ez bakarrik pertsonen artean, baizikan natura ere. Badirudi guain da 4.000 urte edo, pixka gehiago 6.000 urte edo, kasi desiertoa edo basamortu bat egiten degula, kasi mundu osoan, zugaitza danak errez, egin ditu oso batzuk ezinezkoak, ezin direnak ia ulertu. Imperialismoa dago. Eta gurenean ere, honi buruz mintzatzen dugu, gurean ere zerrikusia duelako euskerarekiko. Imperialismoa sartu zen, kolonizazioa eginda, boterearekin inposatu inda, eta antzeko gauzak erabiliz, gerrak, genozidioak, desplazamenduak, inposaketak eta bar, hizkuntza lurraldea eta populazioaren artekotasun berezi hori eginda puskatu. Eta hori gertatu da munduan zehar, ia mundu guztian, eta ia gainea etengabe egindan zerbait izan dena.
Orduan, Euskal Herrian ere halako zerbait gertatu da. Lurraldea, ze pasatu da gure lurraldekin. Egin digute lapurtu, eginda puskatu, oraingo lurraldea eta oraindik 600 urte genuena ez da berdina, adibidez, osake hori ez da horren urruti. Lapurtu, puskatu, mugitu, zatitu, ezberdindu, mugak kontrolatuz, ez bakarrik lurraldea kontrolatu baizekan populazioa eta beste gauzak ere bai, eta hori dana egin digute lurraldeari buruz. Lurraldearekiko kolonizazioa deituko niokena. Hizkuntzarekin ze gertatura, antzekoa, baita imperialismoa eta kolonizazioa eta direla, pues egin dute alegina guziak aldamenen ditugun indarra handi horiek, estatu espainiarra eta frantziarra, desagertuarazteko, aldatzeko, ez nahia izateko, ez maitea izateko, baserriko gauza zertarako balio ez duen gauza bezala pentsatzeko, eta abar. Horrei nola deituko genioke, hizkuntzarekiko kolonizazioa. Hori ere jaso dugu, eta oraindik jasotzen dugu. Populazioa hirugarren zutabea edo alderdi nagusia, hor ere zenbat aldaketak egin diren, gerosiagoa, etortzen danean beste galdera bat, gehiago esango dudana baino. Hemen ere, populazioarekiko kolonizazioa sufritu dugu, bai jendea gurea kanpoa jun behar izan dudulako, eta baita kanpotikan barrura ekarri digutelako nahi edo ez nahi. Hor daude gure historian ez dugu gehiegi ezagutzen, ni neroni ere esaten dut pixkat, nola esango nukenik, ez gozoz baizikan lotxatuz, baina gehiago dakik munduko historia orokorra, edo espainioko, edo frantsesa, edo alemaniekoa, gure bertakoa baino. Saiatu naiz gauza batzuk irakurtzen eta hola, eta ideia batzuk baditut. Baina ezingo nuke esan ezagutzen dudala gure herriko, Euskal Herriko historia, gauza batzuk. Baina gertukoen egoeratara juten baldin bagera, ez oso urruti, daukagu frankismo garaia, nahiko gertu, eta hori adibide garrantzitsua da ikusteko garai hortan 40 urtetan ze gauzak egin diren gure nazioan, bai hizkuntzarekiko, bai populazioarekiko eta baita ere lurraldearekiko. Eta gero, oraingo autonomian, postfrankismoa batzuk deitzen dutena, baina ni ez nago odoz, horrela deitzarekin, zeren ikusten orain daukagun egoera da, frankismoaren hori bera naiz eta apalagoa azaldu. Horrengatik nik esaten diot autonomia garaia, zerbait esateagatik, baita ere mantentzen da frankismoaren garaian egindakoak, indar gutxiagorekin, baino hala ere oso modu antzekoak erabiliz eta trampak eta gauza bat esaten baldin badute justu alderantziz ulertu beharra eta holakoak gertatuz. Eta ari zaigu hizkuntza nahiz eta berritze, indartze eta prozesu horretan zenbat lana jartzen ari garen, niztakin noraino ari geran egitan normalizazioan aurreratzen, nire duda ditutuen. Bilakaera, nazioen edo bilakaera ematen da, esango nukenik, espirala baten moduan. Nei espirala gustatzen zaita asko zeren. Ikustezu oso orduan espirala bat, da simbolo bat, beti gehiago. Eta beti da, espirala moduan, zer da gertatu zaiguna eta orokorrean gertatzen dena. Herri nazio normala bat izango ginen garai batan, bestela ezin da ulertu nola orain arte mantenduren zenbat gauza, lurraldearekiko zerbait, euskararekiko zerbait eta populazioarekiko zerbait,
ez dana, eta nahiko nahastua, baina hala ere mantentzen da zerbait. Horrek esan nahi du, momenturen batean, noiz ez gintzateke ausartuko esaten, nazio bat izan zela, nazio normala bat, 3 zutabe horiek funtzionatzen zutelako oso ondo beraien artean. Orduan, nazioa izan da, posible izango litzateke badirudi estatua lortzea ere. Egon dira, nola esango nuke, mendebaldeko munduan, Europan eta Ipar Amerikan behintzat eta horietan, noiz gertatu ziren oraingo estatuak eta nola? Estatuak gertatu ziren, nazio batek beste nazio batzuk hartuz, menperatuz, handiak izateko nahian, modu horretan defenditzen zirelako beste herri batzuek beraik baino handiago berekiko ez egiteko beraiek egiten zutena, halako zerbait, eta orduan gertatu ziren estatuak. Fishman da oso soziologo importantea, soziolinguistikara garrantzitsua, eta horrek du liburu bat 60. hamarkadakoa. Esplikatzen zuela ondo zer zan nazioa, zer dan estatua, eta nola nazio-estatuak posible diran eta estatu-nazioak nola lortu diren. Nazioa bat ez baldin badago, nekez izango da estatua izatera iristea. Baina estatuak ez dire danak osatu nazio batekin bakarrik, baizikan zenbat nazioa menperatuz, nazioen arteko zerbait egin dute estatua lortzeko. Eta gure ondoan dauden estatuak, bai Frantzia, bai Espainia hori egin dute. Latinoamerika osoa, kasi kontinente erdi bat, espainieraz. Eta juten baldin gara Frantzia, Frantziak ere hori egin zuen bai Afrikan, Afrikako iparralde guztia frankofona izan zen garai batean, eta oraindik ere da. Eta Kanadan ere bai, eta danak izan dute, eta gure aldamenekoak ere, orduan ondo dakite zer dan, imperialismoa erabiltzea, kolonizatzea zer dan, herri txikiak meneratu, hori danak dakite izugarri ondo, orduan erresa zaie. Zeren forma batzuk mantentzen dira beti, eta gero beste forma batzuk, beste modu batzuk egiten dira disimulatu, nolako diskurtsoak erabiliz, eta beste gauza batzuk egiten dute berriz sortu, berriro sortu arazi edo. Baina, batzuk, nola esaten da, herri nazio normalak direnak, batzutan, kolonizazio eta horren arabera, bilakatzen dire herri nazio anormalak. Ezin beren buruari ezer aukeratuz, ezer egin, zerbait mantenduz, nazio bat lortzeko haineko gauzak mantenduz, baina hor erdigalduak, ni gure herria hor sartuko nuke iaian. Hortik gero, zer da etortzen dana? 3 posibilitate hauek daude. Orduan gurekiko ere, 3 posibilitate hauek daude. Lehendabiziko izango da, indarrak egin herri nazio normala bat izatera berriz ere lortzeko, eta horretarako bideak ireki eta nola egin, eta hori ondo eztabaidatuz, eta ondo adostuz, eta gauzak egin, eta lortu. Orduan, Euskal Herria lortu, nazio bezala. Edo, bigarren nazi izango litzateke. Berdin mantentzea, hizkuntza herri nazio anormala bat, anormala bezala, hizkuntza anormalarekin, populazioare bai, eta lurraldeare bai, anormalak. Eta hola segi indefinidoki, azkenean desagertu arte, hori infinitoki ezin dalako mantendu.
esenplua handienak, hola, luzatzeko, asko luzatzeko prozesori eman digute indigenak Ameriketan, Ozeanian, daulakotan. Hori da salbuespena. Baina hemen mundu okzidentalean eta hola, horrek ez luke eukiko bide luzerik. Normala bezala gelditu, eginez egiten ari gerena pentsatuz asko aurreratzen degula, baina gutxi aurreratuz, gutxi gora bera berdintzu mantenduz, desagertu arte. Edo, pues, nola esango nuke. Nazio normala egitea, baina nola esango nuke. Nazio bat lortu tamaina bateraino, baina ez gero horrekin estatu bateraino iristeko posibilitateak mantentzea. Adibidez, hor daude esenplu batzuk, Quebec, Belgika, Suiza, Quebecen, lehenbizik, Quebec dago Kanadan. Kanada, lehenbizi, 20. mendean hau dana, ez guain da ez dakizer. Osak egertun, anglofonoa zan bakarrik, eta frankofonoak egiten zuten aguantatu eta beti asarre zeuden eta hola. Orduan hori ikusita, inzuten aldatu bere legeak eta konstituzioak eta horrelakoak, eta gobernuak jarrizun elebitasuna denentzako. Baina horrek ere gutxi iraundu zuen. Zergetikan gutxi iraundu zuen. Zeran, holako egoratan zer gertatzen da? Handienak direnak, boderetsuak direnak ez dute beste hizkuntza behar. Baina txikiagoak eta meneratuagoak eta direnak horiek bai behar dute boderetsuen hizkuntza. Orduan zer gertatzen da? Pues oraindikan elebakarra anglofona zan baino egoera asko zeren nahasiagoa, burruka gehiago, eztabaida gehiago, baina zeintzuk egiten zuten frankofonoak. Ez besteak, besteai ajola zitzaien. Orduan hori ikusita beste konstituzioaren aldaketa bat eginda, eta nik hau neurrire baten ikusi nuen, zati han nengoen, Quebecen negoen 1900 eta 80 hor egin zen. Eta hor zer erabaki zuten? Pues erabaki zuten azkenean frantsesa zegoen lurraldean, frankofono izan Zezila bakarrik, eta inglesak zeuden beste lurraldean asko zera handiagoa zena, pues hor anglofonoak bakarrik, elebakarrak izatea. Quebekarrak, frankofonoak dire gutxi gora bera laurdenak populazioari begira. Osea, asko zere txikiagoak besteak baino. Eta orduan, lortu zuten Quebekoarrek, hain zuzen meneratuta zeuden horiek, pues zenbat gauza lortu, nazio bat izatera lortu, eta lortu zuten gauza guzitan beren buruari buruz beraiek erabakitzea, bi gauza hauek kenduta. Alde batika moneta, berdin izango zala, eta bestalde harreman nazioartekoak. Hori ere anglofonoek zuzenduko zutela. Eta gero, elebidune izango zen, Ottawan, hiriburuan, eztabaidak egiteko. Gobernuak, parlamentuak eta horiek elebidunak. Baina horiek bakarrik, bestela lurraldeak bakoitza berean, eta orduan bere nazioa lortu zezaketen eta olari dire. Naiz eta estatu izatera iritsi ez. Antzean pasatzen da Europa Belgikarekin, horre ere daude, bi hiztun lurralde, bakoitzak bere aldetikan, gauza batzutan flamendarrak daude menpean frankofonoekin konparatuz, baina ari dagoen gertatzen aldaketa batzu, zeren lehen gutxiago ziren frankofonoak baina guain proporzioz ari dire gehitzen, eta horrekin indarra gehiago hartzen, naiz eta estatua oraingoz behintzat ez dute eskatzen edo. Orduan, baina nazioa bai, hor, edo beste gauza bek, hizkuntza eta lurraldea eta populazioa bai daude ondatulatuta, eta
Orduan, hori izan daiteke beste posibilitate bat. Aunque honena izango izateke noski, nahiko autonomoa izan, nahiko gure buru jabe izan, estatu bat izatera lortu arte. Orduan, gure hizkuntza, izango izateke hizkuntza bakarra, ez dago munduan estatu bat, daude salbuespena batzuk, baina izango izut adibidez salbuespena. Baina normalak direnak, elebidunak edo eleanitzak direnak. Orduan, zergaitik nahi dute gurekin egin hori da beste bide bat engainatzeko. Zeren, nola esango nuke? Gizarte nazioa elebiduna ez, baina pertsonak bai, guk gai gera hizkuntza asko maneiatzeko eta ikasteko eta erabiltzeko. Orduan guk askarrak izango bagina, eta eskolaren bitartez, populazio osoari irekiz, egin ditzazkegu pertsona eleanitzak, baina gure nazioan hizkuntza bakarra egotea. Eta euskararekin nahikoa genuke. Hori egin dute, esan dugu amezela, Ekebeken eta Suizan ere, gure esperientzia da, Suizan ere daude lau hizkuntzak, ez da? Alemana eta frantzesa eta italiarra eta gero beste bat txikiagoa dena, baina zen ez goatzen ze izen duen, laugarren hizkuntza bat, erromanikoa ere. Pues hor gu daukagu esperientzia, frankofono aldetik, alemanofono aldera pasatzea eta frantsesez egin gasolin hartzeko, kotxean, gasolin hartzeko, eta ulertu ez. Eta bata bestean ondon dire, eta hala daude zenbat urte ezkeoz. Horron beste mantentzen dute lurralde bat hizkuntza bat, ulertu ere ez aldameneko nez eta estatu berdinekoak izan. Orduan, frantsesa ez badakite ben, inglesera eta inglesa egin eta oso ondo. Alemanofonoak Suizan dakite gehiago inglesa aldameneko frantsesa baino. Ulertzen duzu? Horreraino mantentzen dute lurralde bakoitzak bere hizkuntza bakarra. Han zegoena San Mangerarekin esan oso eskolatua izango, zeren badirudi sekila aldameneko eta frantsesa da hizkuntza handi bat. Inglesa oraindik handiagoa, baina handienen artean sartzen da baita frantsesa eta hor aldamenean egon da. Eta Suizan ere, hiri nagusian, nola da, Suiza kapital, Berna. Bernan baita ere gobernuak, parlamentuak eta horiek egiten dira bertako lau hizkuntzetan. Baina horietan bakarrik, gero bakoitzak bere lurraldean, hori izango izateke agian beste posibilitate bat. Posibilitate agian erdibidekoa, gero beti nahiko genuko uzten dut behintzan, iala nahiago estatu batera iritsi arte. Baina, gutxienez nazioa izan, estatu ez bagera ere, ezta? Horren gaitikan, horren importantea da hori, horren gaitikan, horik gaurko estatuak nola lortu diran, mendebaldean behintzat, Europa osoan, lortu dira, zenbat nazio ezberdin lotuz, eta nastuz, eta hola, orain, zer da nahi dutena? Pues, estatu hori, nazio askorekin osatu dena, nazio bat izango balire bezala, funtzionatu, estado-nazion bat sortzeko. Gu gara nahi dugu nazio bat izan, gero nazio estatua izateko, hori da bide bat. Baina hori estatuak direnak, jakinda barneko nahasketan olakoa dan, zer egiten dute alderantzizko bidea? Estatu nazioa lortu nahian. Eta horren gaitikan, gure hizkuntza katalana, gallegoak, Espainia barruan, bretoiak eta euskaldunak eta beste batzuk ere Frantzian, ze pasatzen da? Pues nahi dute desagertu, hola, asko errazago gertatuko dalako, hizkuntza bat, lurralde bat eta populazio bat. Ulertzen? Orduan, da prozesu bat eta hori ari da gurekin ere gertatzen. Eta oso importante, hori da nik egiten dudan diagnostikoa. Ni bakarrik ez, zorionez, baina
Eta nik asko ikasi de Fishman, lehen aipatu da Fishman horrekin, eta olako gauzak aipatzen ditu. Bueno, oin pasatzen baldin magera, herriaren nortasuna edo identitatea, nortasuna eta identitatea ez dira erabat konzeptu berdinak, naiz eta antzekoak izan. Nik bien artean nahiago dut erabili identitatea argiago dalako. Zeren nortasuna izan daitezke gutxienez bi gauza hauek. Alde batetik identitatea, eta horrela erabiltzen da gehienetan gurenean. Eta bigarrena da pertsona bakoitzarekiko jaiotzez dituen ezaugarri psikologikoa. Bada extrovertidoa, bestea da introvertidoa. Bat da bakartasuna nahiago duena, bestea da alderantziz beti norbaitekin egon beharra. Batei gustatzen zaio gauza fuertekin jolastea, besteari goxo-goxo jolastea. Gauza horiek zer dire pertsona bakoitzaren nortasuna osatzen dutena. Orduan, eta identitatea da beste gauza bat. Ni guain pixka eta adieraziko dut zerbait. Horren gaitikan, naiz eta galdera nortasuna, nik identitatea erabiliko dut. Identitatea zer da? Bueno, identitatea aztertu daiteke, ikertu daiteke, bai maila ezberdinetan eta maila ezberdinen artean ere. Adibidez, pertsona mailan, nik daukat nire identitatea, talde mailan, Orreagan dago beste identitate bat, beste talde bat, Errealeko aldekoak beste talde bat, hor daude taldetan ere sortzen dire, halako adostasun batzuk, zureak egiten dituzunak. Orduan, daude identitate pertsonalak zer egiten du. Lehendabizi egiten du, portaerak egiteko, portaeratara iristeko, zenbat prozesu bideratu, kontrolatu eta bideratu. Zein dire prozesu horiek? Hemen aipatzen ditut batzuk, ez danak, baina pixkat gehien aipatzen ohirenak, usteak, guk dauzkagu uste batzuk, ezagutza batzuk, jarrera batzuk, motivazioak, interesa batzuk ere. Horrengaitikan, nik adibidez inglesa gehiago dakit, arabiarra baino, interesegatik. Nahiak daude, posteak eta postasunak, emozioak, horiek danak identitateak bideratzen ditu, danak, beraien artean lotuz, prozesu guzti horiek, eta horien arabera egiten ditugu portaerak. Orduan azkenean, portaerak guk diseinatzen ditugu gure identitatearen arabera. Portaerak eginda gero, identitateak zer egiten du? Area jun, portaeratara jun, hango emaitzak ikusi, emaitza horiek ebaluatu, zeintzuk hartzen ditun da zeintzuk ez bere identitatean sartzeko eta osatzeko, zeti bere identitatea geozta aktiboagoa izan, geoz eta lan gehiago du gure identitateak aldatzeko, garatzeko. Eta hori kontrolatzen du ere identitateak. Berriz ere identitatean sartu eta berriz ere zenbat prozesu hauek lehen aipatu ditugun prozesu horiek erabiliz, egingo dut beste portaera bat. Portaera izan daiteke edozein gauza. Adibidez, orain nik hemen kamar horren aurrean hitz egitea. Izan daiteke bazkaltzea, izan daiteke lagun batekin paseatzea. Berdin da. Baina beti hori nola egongo da antelatuta. Prozesu hauen arabera. Azkenean, identitatea da, horiek ere, nola ezagun nuke nik kontrolatzen dituna. Hori eginda gero, lagun horrekin ibilita gero, agurtzen gera eta berriz ere hori dana zer egiten den. Ez naiz, ahaztu egingo bat batean horri buruz.
egiten dut zer, hori ikusi, ebaluatu, parra egin dudan edo ikusi, noraino komeni zaidan hor gertatu diren gauza batzu nereak egin edo ez, eta horiek dana berriz ere identitateak kontrolatzen ditut. Etengabe jun-etorrian, ari gera gure identitatea garatzen. Horrengatik, identitatea da, nola esango nuke ni, ni ez dakit gazko mekanikaz, baina motore nagusi bat bezala. Motore nagusia martxan jartzen dezu, eta horren arabera, zu egiten zea garatu, pertsona bezala, eta gainea, zuk egingo dituzun gauzak, portaerak, izango dire zu nahi bezalakoak, eta horrela suposatzen da, zu nahi bezala baldin badire, izango da gauza onak egiteko, euskararen alde egiteko, eta edo beste gauza batzuen arabera, segun bakoitzaren identitatea. Orduan, hau da, ez bakarri identitate pertsonalean ematen dena, espirala honetan, baina talde identitatean ere berdin gertatzen da. Taldeak dago identitate bat baita. Horregan dago identitate amankomun bat, dago hor euskararen alde, Euskal Herrian alde, independentzia, estatua lortu nahia, hor daude gauza batzuk, horrera behin jun da akabo baino, hori ez baizikan jun eta berriz jun eta batekin hitz egin da bestea irakurrita egiten degunon, ze pasatzen da, hor sortzen da identitate bat, artekotasun bat, gu identifikatzen gaituna. Errealeko aldeko taldekoak egiten duten bezala futbolarekiko. Eta nazio mailan ere, berdin. Nazio mailan ze hiru ardaz izan ditugu lehen, osatzen dutela nazio bat. Hizkuntza bat, lurralde bat, eta populazio bat. Hizkuntzarekiko bat hori, nola ez dugu gure egingo maitatu zi beharrezko daukagu, bestela nola biziko ginateke gizarte batean, artekotasun baten. Imposiblea litzateke. Horrengaitikan, nazio bat dagoenean, hiru ardatz horiek, zutabe horiek, mantenduz eta beraien artean ondo lotuz eta konponduz dagoenean, hori da marabila bat. Oso garai baten gehiago egongo ziren, gaur gutxi daude. Zeren, mantentzen direnak bakarrik gehienak daudelako kolonizatuak, egoera txarrean, gu bezala, edo bestela zer egin dute, jadanik nahiko menperatuta egon, estatu baten zatia izateko. Eta estatu horrek, baina egiten ari dena da, nola egin estatu plurala, anitza, konplexu horrekin, bat baliz bezala izatea. Nola? Lehen aipatu dugun bezala. Hizkuntza danak desagertu arazi, bat jarri. Populazio ezberdinak dagoela, ezberdintasun horiek fuera. Bat mantendu. Lurraldea? Gutxienez, orain dagoen bezala mantendu, baina desde logo aldatzezkeotan ez txikitzeko baizikan handitzeko. Horrengatikan, euskal identitatea, hori aztertzea da oso importantea, zeren horren arabera ikusiko dugun oraino egin dezakegun alako gauza batzuk edo bestela gauza batzuk, nolako portaerarekin lotuko geran, eta hori hain zuzen gutxi landuta daukagu. Zerbait bai aztertuta, baino ez behar dan neurrian eta behar dan konplexu dutasunagatik. Hala ere, nik daukat lan batzuk konparatuz, azkeneko hamarkadatan edo konparatuz, eta nik ustet gure egoera Euskal Herrian dagola identitateari buruz nahasketa handi bat. Alde batetik, imperialistek kolonizazioa aurrera eramaten duten bertako nazioen identitatea puskatuz. Dano gogoratzen dugu aurreko
gobernuan, gure autonomi honetan, López zanean gobernuko buru eta, baina ez niz goatzen izenarekin, parlamentuaren buru, biak ez egiten euskera. Niztaki nola aguantatu genuen hori, hori da egoera honak ez aprobetxatzea, nire ustez, Egoera honak ez aprobetxatzea, hori gertatu zitzaigun. Baina dano gogoratzen dugu, López horrek, zenbat aldiz esaten zuen, ez dela identitatea aipatu ere egin behar. Identitateari buruz ez errezan. Zeren, zatiketak sortzen zitula. Klaro que ere zatiketak. Nola ez zituen zatiketak sortuko? Noski baiez. Euskalduna dana nola onartuko du Espainiaren aldekotasun diskurtsoa? Imposiblea da. Eta alderantziz ere bai. Espainiarra sentitzen dena, Espainiarekiko identitatea duena, hemen gurenean. Nola onartuko ditu, euskaltzaleak esaten ditugun gauza, imposiblea da. Klaro que zatitzen duela. Baina gu nahi dugu zatiketa hori, zati horrek egiten du argi jakin nun gauden, noraino gauden, gure indarra noraino iristen den, eta abar. Klaro nahi dugula zatitu, zergaitik ez. Bestek dire zatitu ez dutena nahi. Hola danak, estatu horretan bertan, errezago izango dulateke, estado-nazion bat lortzea. Ulertzen? Horregaitikan, identitatea da izugarri importantea. Baina, ni lehenaia hasi naiz esaten, uste dut azkeneko lanetan ez dala aurreratzen. Adibide bat jarriko dut. Euskal identitatea zutena, orain gutxi, horiek gehienak ziren, gazteak baldin baziren, D ereduan ikasitakoak, famili euskaldun giroan edo erdi euskaldun behintzat giroan ezitakoak, batzutan euskal lagunekin ateratzen zirena, naiz eta beti ez, baina eske horren gertatzen da, D ereduan ikasi, eta batzutan hortikan ateratzen dira Espainiar identitateak gehiago dutenak. Edo bere lagun artean interesak gehiagorekin juten dire euskaldunak ez direnak edo osorik ez direnak eta orduan erresago zaie Espainierazi mintzatu eta gauzak egin eta Espainiera lagunekin gauzak egin. Orduan nik usteet ez dakit noraino den diskurtsoak, noraino diren gauza gehiago noski diskurtsoa bakarrik ez baina, baina nik usteet euskal identitatea lehen baldin bazan argiagoa, nik ikusten dut orain ari dala ez argitzen eta indartzen, baizik nahasten. Eta nahasten, pues ez dakit zer datorren hortikan. Orduan nik esango nuke egin behar dela zenbat azterketa jakiteko, esati ondo jakinda egiten dire gero ondo plangintzak ere, aurrera egiteko. Baina ni honi ematen dio garrantzia handia, zeren euskal identitatiri gabe, desde luego euskal herria eta euskera eta horiek danak ezertarako, nahi dut esan, hemendikan pasatzen dira. Bueno, orduan, herri bat, nazio bat, izateak suposatzen du, identitate berezi bat izatea, berezia, koherentea, hizkuntza lurraldetasuna eta bertako populazioa ondo lotuz, ez konpartitua, orain ere esaten da konpartitu egin behar dela, beste modu bate esan da, danak berdinak gerala, kultura guztiak berdinak direla, hizkuntza guztiak ere berdinak, eta orduan onak izateko egin behar degula, horietaz ez hitz egin, ez ikusi, ez ezer, baizika hilarri baten biziko bagina bezala bizitzea, horrela inoa ez goaz. Horrela inoa ez igoa. Horrengatikan nik usteet,
Euskal identitatea, handitzea, hor sakontzea, nola handitu ikusiz, zergatik ari diren nahasketa horiek edo gauzak ez argiak gertatzen, horiek danak egin beharko genuke ondo aztertu, gure onerako nazioa izatera iristeko lehenbizi, gero nola esaten da, estatua izatera iristeko. Estatura naziorik gabe ez da inoiz gertatu, osakegu ez ditugu milagroak egingo. Nazioa, eta nazioa izan da estatua lortzea.